Beste bat hemen badago. Gogea, edo, bueno, prest zaudetenean esan da, bai, txengo dugu, ez dago arazorik. Bai, daukazue justo kamera, streamingen bidez nola emango dugun da kamera justo zuen atzean dago. Atzekaldean hobeto. Ondo. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, bertaratu zeraten kazetari guztiei, izan ere guretzat importantea da gaurkoan pixkat deitu dugun prentsaurreko hau, 10. urteurrena izango da, datorren urtekoa, Xabier Lete poeta zendu zela, eta nik uste dut olerkari idazle handia izateaz gain, Foru Aldundiarentzat ere pertsonaia importantea da, izan ere bera kultur zuzendaria izandakoa da, kultur diputatua ere izandakoa da, eta etxeak ere zor dio bere garaian egindako lana, ezta. 10 urte dira zendu zela esan bezala, eta nahiko genduke behar bezala omendu eta oroitu baita bere legatua ere, ez. 5. Euskarazko nazioarteko poesia saria deitu dugu, horregatik daukagu gurekin sariaren epaimaikidea den Lourdes Otaegi, berak esplikatuko digu zertan dan poesia lehiaketa hori, saria hori, izan ere abenduaren 5 bukatuko da lanak aurkezteko epea, bera epaimaikidea da eta berak esplikatuko izkigu pixkat sariaren oinarriak eta bar. Gurekin da baita ere Juan Cruz Igerabide idazlea, gonbidatu dugu prentsaurreko honetara Xabier Lete zenaren inguruko gogoetaren bat bota dezan, eta noski gure kultur zuzendaria Maria Jose Telleria ere. 10 urte direla eta nahiko genduke datorren urtean hainbat ekimen burutu. Bata, poesia saria dakizuenez 2 urtean behin uste dut egiten dugun, deitzen dugun saria dela, 5. edizioa izango litzateke datorren urtekoa, eta horretaz gain, bizpahiru ekimen gehigarri pentsatu ditugu. Bata, urte bukaerara begira oraindik diseinatuta eta erabat finkatuta ez dagoen ekitaldi bat, baino iragarri bai nahi dugula urte bukaerara begira egingo dugula ekitaldi bereziren bat, 10. urteurren horretan, eta horretaz gain, dokumental bat egin nahiko genduke, ez gera oraindik lanean hasi, baino Xabier Leteren inguruko dokumental bat egin nahi dugu, eta baita erakusketaren bat ere. Koldo Mitxelenak dakizuenez duela pare bat urte uste izan zala, edo 3, eskuratu zituela Xabier Leteren pixkat ondare personala, hor badaude dokumentuak, badaude eskutitzak, badaude mota desberdinetako dokumentuak, eta horiek baliatuta, ez guztiak, baina horietako asko baliatuta,
erakusketa bat antolatu nahi dugu Gipuzkoako eta agian Auskalo beste Euskal Herriko herrietara mugituko dena, ez? Azkenean nahi duguna da aldarrikatu bere trajektoria, bere ibilbidea, aldarrikatu euskal kulturari egin zion ekarpen izugarri hura, izan ere nik uste dut humanismoaren aldetik, baita existentzialismoaren aldetik ere, euskaltasunaren aldetik bere ekarpenak mugarri batean bihurtu dira, dudarik gabe, eta behar bezala omendu nahiko genduke Xabier Lete. Beraz, nire aldetik ez dut beste ezer gehituko, bai egiten dugula deialdi bat, ahalik eta lan ugariena edo lan kopuru handiena ekoiztu dadin, egin dadin, sortu dadin, azken batean sariari ere bultzada eman alizateko. Nire aldetik beste ezer, Lourdes Otaegiri pasako diotitza, berak esplikatu dezan pixkat zertan dan aurtengo deialdia. Eskerrik asko egunon, ona bildu zeratenok eta eskerrik asko Aldundiari gonbita hau egiteagatik Lete sariaren 5. deialdi honetaz zerbait esateko. Lehenengo hitza esango nuke, orain dela 10 urte abiatu zen saria dela, eta 2 urterik behin egiten danez, aurten 5. emanaldia dugula. Orain arteko 4 aldietan, 4 liburu eder ekarri ditu sari honek, eta horiek hautatzean agertu diran izenak poesian lehendik ezagunak ziren sortzaileak ziren. Carlos Linazasoro, Luis Garde, Asier Serrano eta Juanjo Lasagarre saritu dira aurreko emanaldietan, kalitate handiko poesia liburuak izan dira, eta gainera edizio txukunak, egokiak egiteko bidea hartu du Aldundiak, eta hori beti eskertzekoa da, batez ere hain zabaltzeko eta argitaratzeko zailtasun handiak dituen genero honetan. Lehiaketan deialdia esan den bezala irekia dago, abuztuan ireki zen eta abenduaren 5 arte irekita dagoen deialdia da, 5. hau, eta aurrekoan bezala saria 12.000 eurokoa da, eta Jose Ramon Andaren garaikurra izango du sari. Aurretik Denisek esan duen moduan, deia egiten diegu eta eskaera egiten diegu komunikabidei, sariaren epea zabalik dagoela, obrak aurkezteko epea oraindik irauten ari dela abenduaren 5 arte, eta aurreko urteetan bezala kalitatea eta kantitatea espero dugu. Esate baterako, Juanjo Lasagarre saritu genuen urtean, 19 libururen artean aukeratu behar izan genuen, eta uste dut kopuru azpimarragarria dela, eta eskertzekoa, esan nahi du, genero honek espadu ere literaturaren esparruan gaur egun garai batean zeukan handi, nola esateko, esparru kanonikoa, gaur egun ere sortzaileek lanian dihardutela eta kalitateak ez duela bera egin alderantziz baizik. Beraz, espero dugu ekarpen hori eta espero dugu kalitate hori. Bestalde, epaimaikide izan naizenez aurreko 4 ekitaldi horietan, hor epaimaikide izan diren besteen izenak, esate baterako Igor Estankona edo Tere Irastortza, Jose Ramon García, Irigaray, Jose Angel Irigaray Bera, Itxaro Borda, hoien danen izenean esan nahi dut plazerra dela guretzat epaimaik horretan parte hartzea, gusto osoz irakurtzen ditugula liburu horiek, eta oso tertulia eta komentario aldi atsegina izaten dugula. Besteik ez badilitz ere, tertulia horrek garatu duen gure arteko giro onagatik ere mereziko luke parte hartzea. Benetan, denen partetik horixe daukat esateko. Bestetik, azken hitz bat, oroitzapena dena Leteri berari.
Leterekin epaimaikide izan nintzen Irun sarian, poesia sariketatan, zenbait urtez, badakit berarekin ere poesiari buruzko zera hori, ez da, tertulia edo tekstuen komentarioa eta iritzi trukaketa hori oso interesgarria zela, eta nola ez, bera han egonik, umoreak etzuela utxik egiten zera horretan, bilera horretan. Baina aldi berian baita ere, poeta baten sortzailearen begiradatik datorren irakaspena. Hori ere zor diot nire formakuntzan, zera bat, interakzio bat izan zelako, bai berarekin, bai Joan Mari Lekuonarekin, bai Enrique Kennerrekin, pentsatzen dut hirurak non baiten literaturaz tertuliak egiten ariko direla. Bueno, esatia, Lurdesek eta Denisek azpimarratu duten moduan, gizon handia izan zen, olarkari apartekua dudabarik, eta horren islada da momentuan irutexi doktoral ari dirala lantzen unibertsitatean momentuan, orduan, hau onmen aldisa martxan jartzeko badakagula hainbat laguntzaile eta hainbat eragile gurekin lana aurrera eramaten lagunduko digutenak. Hortaz esatia, hau Denisek esan daben moduan, Gipuzkoan nahi dugula zabaldu, Gipuzkoako herrisei aukeria emon antolatuko dan, landuko dan erakusketa hori zabaltzeko, olerkariekin, poetekin, abeslariekin, eta sari honekin hasiko gara, baina urtean zihar landu eta aurkeztuko diran ekimen guzti horietan, aldundia esesik, beste eragile asko Gipuzkoan izango dira lanian honetan. Esko, mila esker gonbidapenagatik, niretzako gozamena eta gore handi bada letez zerbait esatia. Lete oroitzean niri nerabezaroa tortzen zait burura, ze nire lehen poema errezitatuak leteren ahotsean eta hartzeren ahotsean entzun nituen, kantatuak ere bai, baina errezitatuak ere bai, eta niregan eragin betea izan zuen garai hartan. Zer bizi izan nuenik leterekin, hitzaren indarra, haren ahotik pasatzen zen poema bizi berritu egiten zen. Harek ekarri zuen kanpoko poesia euskaraz jarrita, hemengo lurraren arnas bat ematen zion, oso berezia, indar teluriko bat zeukan leteren poesiak eta leteren kantaerak. Eta hori nik lotuko nuke asko, berak egin zuen kanpoko poesiaren ekarpen horrekin, eta Lizardirekin. Nik uste dut Lizardiren berri irakurketa bat egin zuela, hor daude Angel Ertxundirekin, Joan Mari Lekuonarekin, eta hirurak egindako edizioa, Lizardiren poemena, eta gero Lizardiren poemak berak nola kantatu zituen. Orduan, zera berri bat Balberderekin batera, eta baina zera berri bat eman zion, beste irakurketa bat eman zion, indartu bat. Orduan, nik hori estimatzen diot izugarri. Hitza zean sartzen zuen gure lurrean eta gure tradizioarekin lotzen zuen. Nik uste dut, asko gehiago ez daukat esateko, esan edo horik zeak leteren ibilbidea ikusi genuen, hasieran poeta kantari garaiko kantaria izan zen, alegia diktadura batean kantatu zuena, eta horri aurre egin zion kantari bat, eta gero barne prozesu espiritual oso sakon bat bizi izan zuen persona, eta bere poesia modua aldatu zuen, horrekin bere poesia modua aldatu zuen pertsona bat. Eta esan behar, nik neuk ere horren halako ispilu batzuk izan ditu dela, bai berarekin, Joan Mari Lekuona, gaur eguna asko aipatzen ez den poeta bada, baina niretzat oso ondoan daude, eta Lizardi, eta gero gure modernoak noski. Mendik aurrera kaldera
Aipagarri bat baldin badago. Erakusketak eta, bueno, omenaldiak eta zehaztu da aipatu zuten pixka, baina igual ez dakit gehiago eragileekin aipatu zuten. Egia esan momentu honetan ez daukagu modurik xehetasun handiagoak emateko. Asmoak dira, oso argi dauzkagun asmoak dira, bestalde, iruditzen zaigu bere garaian duela 3 urte eskuratu genuen kolekzio edo ondare edo artxibo hori bere biziko garrantzia duela. Egia da artxibo hori kudeatzeko moduare bitxia dela, alegia berak bere garaian idatzitako eskutitzak eta beste hainbat dokumentu bertan daude, eta normalean irisgarritasuna horietara pixkat ikertzaileek eta pixkat espezializatuek edo aldezakete orain arte dokumentu horietara iritsi, baldin eta badago halako epaimai edo badago halako kudeaketarako pertsona batzuk baimena ematen dutenak, zergatik horietako dokumentu askotan aipamen argiak eta garbiak egiten direlako beste bizirik dauden beste pertsona batzuetaz eta bar. Eta orduan, iruditzen zaigu oreka bat bilatu behar dugula, alegia saiatu behar gerala dokumentu horietan agertzen den pixkat bere Juan Cruzek aipatu den bere barne prozesu, sormen prozesuaren inguruko dokumentazio guzti hori oso interesgarria izan daitekela, lagundu dezakelako ulertzen azken batean bere ibilbidea, bere evoluzioa, bere nahia, bere asmoak, bere sentimenduak, eta hori izango da egiten saiatuko gerana. Dudarik ez daukagu udalerri askok eta liburutegi askok, liburutegietara begira pentsatzen ari geran erakusketa da. Egia ez, segurazki erakusketa areto arruntetara, baizik eta liburutegietan egokitu daiteken erakusketa bat dela uste dugu, gainera badu zentzua horrek. Eta gero ekitaldia, begira, hemendik gutxira daukagu bilera bazkari bat, pertsona desberdinen artean, pixkat pentsatzen hasteko, noandik, zeozer taularatzea pentsatzen ari gera, zeozer antzestea, zeozer, baino, oraindik ere, ez daukagu diseinatuta erabat. Guregana hurbildu da jentia eta esandako beste eragile batzuk publikazio bat nahian, gure babesa izango duten horretarako, eta dudabarik, lehen esan bezala Aldundia horretarako egongo da. Eta Denisek esan dabenakoaren aritik, uste dugu erakusketa horrek izango dala kultura errealidade baten islada, edo zera presentzia emongo dabena, ez da? Hortxe kartelak, hortxe diskak, hortxe, bere momentuan, dano ezagunak edo oso presente egon zira zen hainbat herrixetan, eta gaur egun igual gure memorian gorreta dauzena berriz ikusteko eta hainbat oroimen berreskuratzeko aukera emango dute. Laboa ere abenduan izan zen, uste. La idea es celebrar o conmemorar el 10º aniversario del fallecimiento, conmemorar, obviamente, conmemorar el legado, conmemorar su trayectoria en el 10º aniversario de su fallecimiento, que sería a finales de 2020, hacia diciembre de 2020. Por tanto, estamos a tiempo todavía de poder llevar a cabo una escenificación, un evento, un homenaje a la altura de lo que Xavier Lete nos dio. Esa sería la idea. Todavía no, pero tenemos pocas dudas porque así venimos trabajando también en colaboración con EITB en los últimos años, cuando hemos conmemorado el 50 aniversario, por ejemplo, de Cacereño, de la novela de Raúl Guerra Garrido, o cuando hemos homenajeado a la librería Lagun, hemos solido hacer, o a Pío Baroja, hemos solido hacer documentales que siempre han tenido
plena acogida por parte de EITB y estamos seguros, en fin, no quisiera tampoco comprometer ni adelantarme en exceso porque todavía no hemos empezado a hablar, pero tengo muy pocas dudas de que EITB pues colaborará con la Diputación Foral de Guipúzcoa en la elaboración de un documental que permita pues de nuevo pues una revisión del autor, porque evidentemente no será el primero. El autor, por fortuna, pues no solamente desde su fallecimiento, sino ya en vida, pues ha sido objeto de un enorme análisis y ha tenido una centralidad y un gran foco también de análisis, pero creo que seguramente todavía hay capas, miradas, espacios por redescubrir, por releer, por subrayar y nos pondremos a ello. Bueno, nik bi ezagutzen ditut. Bi bakarrik ezagutzen ditut horregatik, albiste hona iruditu zait hirugarren bat dagoela jakiteak. Bueno, hiru direlakuan, Bai. Joan zan hastia. Bai, bat leteren bertsolaritzaren hildoak ikertzen diharduen Jon Martin da. Hori baino lehenago leteren poesiaren inguruko, alako panoramika orokor bat, edo haren poetikan inguruan ikertzen dabilen Alex Gurrutxaga, zarauztarra izango litzateke, eta hirugarrenaren berririk ez dut nik, oraingoz. Bai, pentsatzen dugu, bizpahiru urteren buruan lan horiek kalean izango direla, bai. Emeretzi lan zian. Begira, izenik gabe datoz, eta hartara beti igerri nahian aritzen gara, ia emakume baten ahotsa nabaritzen dugun, batzuetan agerikua dela iruditzen zaizunean gertatu izan zaigu sarituak gizonezkoa izatea, ez hemen leteren sariaren kasuan, baino bai beste ekitaldi eta beste sari batzuetan. Beraz, mozorroak ere badaude edo bereak bezala bizitzen dituzte emakumearen kezkak, eta beraz, hor deskuidatu arazi egiten dute epaimaia. 19 ale izan ziren, eta nik uste dut hori izan dela deialdirik ugariena. 19 eta gainera maila honeko hainbat libururen artean aukeratu behar izan genuen. Saiatzen gara ez beti joera, tono eta estilo bereko poesia saritzen, baino azkenean norbera ez da urte batetik bestera aldatzen. Norberak baitu bere zaletasunak, bere gustuak, bere kalitate irizpideak, eta horrek agindu lezake. Horregatik epaimaia aldian behin aldatzeko prozesu hori ere egiten da, eta uste dut onuragarria dela. Baina, aipatu ditudan izenek berek ja adierazten dute, ahots ezberdinak Sagarra edo Serrano izan edo Linaza Osoro izan aldea dago, eta guk ere asmo osoz nahi genduke urteren batian emakume poeta bat saritzea. Urte hurren batean, ez? Uste datorren urtea Lourdes Iriondo zendu zela 15 bat urte izango dira? Ez dakit nik urte hurrena zehatza ez dakit noiz egokitzen den, baina uara ere abenduan izan zen. Gogoan daukat Lourdes Iriondoren heriotzaren ere ez dakit datorren urtean ez ote dan beteko numero borobil bat. Ez dakit 15 urte ez ote diren, uste norbaitek komentatu ziala eta dudarik gabe 15 urte. Dudarik gabe horren hildotik ere segurazki azpimarraren bat edo aipamen bereziren bat egingo genduke. Besterik ez bada, hemen txeptziko dugu. Mila esker.